Ibai Aizpurua daukagu, bera Durangoko sormen bekaren irabazlea da, Barraka izeneko bideojoko proiektuarekin eta elkarrizketarekin hasteko Ibai konta iguzu. Zergatik erabaki zenuen proiektu Durangoko beka honetara aurkeztea? Egia esan hori, beti pentsatu izan dut, beken irabazleak edo askotan ez zaizki gustatu izan, ez? Beti, biraz irabazi duen, eta bar. Eta esan nuen, ikusi nuen sare sozialetan ikusi nuen, iragarkia, justo Game Erauntxiaren Instagramen, uste dut. Eta esan nuen, bidaliko dut, jo kexatzen naiz, eta bidaliko dut, eta bueno, izan dadila izan behar dena. Eta hori, azkenean aurkeztu nuen, enuen espero lehenengo filtro bat pasa nuen edola, eta gero izan nuen defentsa, proiektuaren defentsa, eta hori, egun batetik beste, deitu zidan, bai, zorionak, irazuzula, eta oainikan asimilatzen egia esan. Horixe esan behar nizun, behin saria eskuratuta, nola sentitzen dira zara edo nola jaso duzu garaipen hori? Ezin hobeto egia esan, oain bertan ezin ez kexatu, hori, beka hau irabazi dut, eta ate asko ereki dizkit, edo espero dut erekiko izkidala. Eta hori, niretzat suposatzen du eguneko lan albo batean utzi alizate urtebetez, eta urtebetez egin alizatean nahi dudana benetan dela bideojokoak sortzea. Barraka testu inguruan sortu duzu jolasa, zergatik aukeratu duzu testu inguru hau? Ideia asko nahastu ditut. Suposatzen dut alde batetikan aurten nolako obsesio interes bat eduki dut parke tematikoen gatikan. Eta ere nahi nuen aspalditikan esplorazioko joku bat egin. Orduan pentsatzen nuen, ingo dut parke tematiko batean esplorazio joku bat, baina beti pentsatzen dut hori, euskaldunontzako parke tematikoak urrun xamarri gelditzen dira da pixka da atzerritarra, eta zer da zerbait hurbilago baina antzeko, eta esan, barrakak, herri guztietan daude festak eta barrakak, eta denek ditugu esperientziak, hori, tio bigotara igotzea, edo txurroa jatea, edo lagunekin egotea, eta adina desberdinetan, esperientzia desberdinak izan ditugu barraketan. Primeran, eta elkarrizketa hasi aurretik komentatu diguzun bezala, ez da egin duzun lehenengo bideojokoa. Hau da, Irunen kokatutako edo testuinguru honetan kokatutako beste jokoren bat sortu duzu aurretik arreta. Hori da berez, ni azken aurten justo bai bideojoku batzuk garatu ditut nire kabuz, bakarrikan, baina berez, lagun batzukin osatzen dugu Zomorro Estudio, garela ni, Iñaki Vázquez eta Gonzalo Sardón, eta hiruon artean urte askotan zehar egin izan ditugu bideojoku froga txikiak. Barraka egingo duan lehenengo bideojoku haundi xamarra alare bideojoku txiki izango da, baina orain arte egin ditugu froga txikiak. Horien artean egin izan genuen Gonzaloren urtebetetzerako egin genuen Dunboa izeneko joku bat, nun da Dunboa auzoa gauez eta esplorazioko joku bat, eta aurkitu behar ditu Legoko piezaz, zetik berari Lego asko gustatzen zaio, eta egin genuen horrelako joku txiki bat osatu genuen, bere musikan oinarrituta eta bere ideietan oinarrituta adibidez. Hortaz gain, berez proiektu handi bat garatzen ari naiz urtetan zehar, izenekoa Gillotin, eta Guillotinen atzean ikusten da adibidez, Aiako harriak ikusten dira, eta ideia da ere Euskal Herrian oinarritua egotea, Euskal folklorean inguruan, eta bar. Eta joku hauek Zomorro Estudioren webean topatu ditzakezute jokatzeko doan. Primeran, eta Barraka bideojokoan zentratuta, zertan datza, zenbotako bideojokoa da, konta eguzu? Barraka oraingoz izango da esplorazio eta abenturako joku bat. Berez, garatzeko urtebete dakat, eta kondiziotariko bat proiektuarena zen ez ezer garatu egotea. Beraz, dakat urtebete proiektua hasi eta bukatzeko. Orduan orain arte froga visual desberdinak egin ditut eta bar, baina jokua berez ez dago prototipoa ere ez da existitzen, eta dakat urtebete mekanika desberdinekin frogak egiteko eta bar. Badazket ideiak, baina nahiago gutez gehiagi izan, zegatik gero gauzak bete egin behar dira, orduan oraindik bide asko dakat, bide luzea dakat egiteko. Primeran, eta ez dakite erraza oten bideojokoen sektore honetan arrakasta izatea, hau da, bideojoko bat ezaguna egitea eta benetak jendeak atsegin izatea. Nik uste dut bideojokoen mundua beste mundu guztiak bezala orain bertan komplikatuak direla. Dena oso masifikatua dago, eta merkatu guztietan, bideojokoenetan ere, dago eskaintza oso zabala. Bai enpresa handien eskutikan, eta bai enpresa txikien eskutikan. Orduan, hor tartean
atentzioa deitzea komplikatua. Ni saiatuko naiz atentzioa deitzen, grafikoki eta ideia aldetikan, baina, bueno, ikusiko dugu ze gertatzen den. Gainera, euskararen aldeko apustua egin duzu, ez dakit bideojoko batentzat hori lagungarria edo kontrako zerbait izan daiteke. Hasiera batean euskeraz egongo da, hori argi dago, eta euskerazko testuak izango ditu, nahi dut jokuak testuak izatea, baina aldi beran ez gehiegi edukitza ere. Baina gero bai, behin euskeraz aterata, espero dut gero beste hizkuntzetara pasatzea ere. Ahalik eta jende gehienak jokatu ahal izateko. Noski. Eta zein jokalari motarentzat pentsatua dago? Barraka pentsatu nahi du, dagola pentsatuta adina guztientzako jokalarientzako, edo hori, family perfila, esan nahi dudana da, nahi dut itzate joku bat, 8 urteko haur batek jokatu ahal izatea, baina heldu bateri ere interesgarria egitea. Primeran. Eta prozesu hau ezagutzen ez dugunontzat, nolakoa da bideojoko baten sormen prozesua? Nola hasten da eta zeintzuk dira eman beharreko pausoak? Bideojoku bat sortzeak edo garatzeak eskatzen ditu jakintza desberdin asko. Jakin behar da bai programatzen, animatzen, marrazten, gero pantailak diseinatzen, soinuak egiten, musika egiten. Nik barraka berez zati handien nik bakarrikan egingo dut, eta musikarekin lagunduko dit Gonzalo Sardonek. Prozesua nola den? Normalean da ideiak elkartzen joatea. Hasieran dakazu ideia oso zabal bat, eta gero guzti hori, forma hartzen du pixkanaka. Eta hori, askotan bidean gauzak moztu behar dira, hori argi dakat. Beti hasiera batean nahi duzu ideia asko dazkazu sartu nahi dituzunak, baina gero gauzak mozten jakin behar da. Edozein proiektutan ikusten dut garrantzitsuena dela erabakitzea zerrez sartu. Urtebete daukazu proiektua garatzeko, ez dakit urtebete nahikoa oten bideojoko bat sortzeko. Berez, bai, baina bideojoku txiki bat sortzeko. Azkenean errealista izan behar naiz, eta nik ez dut agintzen izango denikan 8 orduko joku bat, edo 100 orduko joku bat. Izango da joku bat polita eta laburra. Primeran. Eta nola egin barko da bertara jolasteko? Ez dakit, erosi, deskargatu, nola funtzionatzen? Bai, berez ideia saltzea izango da, saltzea da, berez agian deskargarako edo doako froga bat egongo da. Baina berez helburua da saltzea, nahiko merke, baina saltzea. Primeran. Eta barraka proiektua hitz egin dugu, baina ez dakit, behin sari hau eskuratuta buruan beste proiekturik ote duzun, edo etorkizunean bideojokoen munduaz bizitzea gustatuko litzaizuke. Berez gustatuko litzaidak hau izatea bide luze baten lehenengo pausua, eta egia esan Durangoko azokako bekaz gain, beste beka bat jaso du txikiagoa, egile saria. Eta hori da, Arroxe izeneko proiektu batentzako, eta da proiektu bat borobiltzeko, berez Arroxeare jokagarri dago Zomorro Estudioren webgunean. Eta hori, orduan urte honetan nahiko lan izango dut. Primeran, basandako guztiarekin gelditzen gara, Ibai, mila esker gure galderak erantzuten. Mila esker.